denboraldi mailara iritsi gara eta urtero bezala errepasoa egitea tokatzen zaigu. Aurten Eibarrek ze balorazio egiten du bera denboraldia? Bueno, nahiko denboraldi txukuna uste dut egin doula. Jente gaztia auki dau, lehenengo urtekoa, eta azkenean uste du nahiko temporada ona izen dela. Beti bezala borrokalari aritu zarete oso, ez? Bai, gure lana hori da, ikusten du beste batzuk irabazlea daukatela, eta guk atzenian egin bieuna da, gerria emon, eta arlegin du aurrian egoten. Borrokalari zen hori emateko, beti jende gazteak lan egiten dezue, baina batzutan inkluso kostatzen da, jende gaztea eta gogotsu izatea ere kostatzen da, hor agertzea, filialek aurkari sendoak dira. Bai, hori egia da, baina guk betiko lanian ingau eta formakuntza gaztieri aukera emoten, eta gaztia gogua ipintzen badabe, gu posik. Eta aurrengo urtera begira zer norabidetan lan egiten dezue? Berdin, gure betiko lana, gaztiekin lan egin, eta aurrera etaratzen duzen. Gorka, denboraldia maiera eta balorazioa egiteko une iritsi da, zen muzgun zaizue Eibarren denboraldia? Pertsonalki temporada bukaera nahiko gorra da izaten, naiz eta nahiko ondo hasi ginen, da ekipoan general nik nahiko ondo ikuste borrokalari eta guk aixerak utzi behar bazken finen. Jarbaixen izan zenun errandimendu onak seguro egoak eman dizkizula, konfiantza, hori izan da zure titularra aurten, ez? Bai, azkenen ondo preparau genuen eta helburutako bat zen, da ondo atea zitzaigun suerte pixkatekin bai, eta horrek animoak emate ditu baita ere temporada segitzeko. Taldeak beti jarrera borrokalaria erakutsi beharrean dago tropel honetan, Euskal Herriko tropelak mai handia duenez, hori jarrera hori erakustea garrantzitsua da. Hori bai, azkenen hemen nivel handiko korredore daude eta guk ez dago ez gara hoien niveleko, baina bentsa jarrera erakusteko borondatia daukau eta gure helburua hoxe izatea beti. Perspektiba aurrengo pausuak emateko? Ez dakit, urrengo pausua beste saltotxo bat ematea, eta Gerbaixen erakutsi genuen maila hori pixka gehiago mantentzia lortze den temporadan zehar, eta ez azkar gestia nivel hori. Unaz, denboraldi amaiera, etxean daude gainera, zure etxean zer modu sentitzen zara azkeneko lasterketa hauetan, eta batez ere nola junda denboraldia? Temporadia nahiko ondo junda nik uste dut, ekipoak nik uste karreretan da presentzia eukia dela, eta gero momentu batzutan egisa beste ekipo filialen da ekipo handi batzuen kontra ez dela izen erreza disputan egotea, baina nik uste batez be presentzia eukiula, eta temporadia guztua bukatzen gabe, ja azkenengo karreretan, eta hori nik uste papelon bat jokatzen gabe. Oso borrokalari aritu zera, lehendik urteko ezanik agarren, oso lehiakor eta batzutan borrokan sartuta ikusi zaitugu, supongo sentsazio onak izan dituzula. Lehenengo urte honetan kategorisa asentatzea izan da helburua, eta nik uste nahiko ondo sentitu naizela, egisa saltua nota batela, eta momentu batzutan justu ibili gala, baina guztu haindakoakin. Junior mailako Euskal Herritar honetarikoa izan zinen, aurten talde palean pausu eman dezu, supongo hurrengo urteetan pausuak ematen jarraitu neko dezula. Hori da, guztua gaitz eta helburua urtero pixka progresaten jarraitzea. Ez baten bezala juveniletatik afizionatuta, hori lehenengo urtean asentatzen saiatu naiz kategorisan, eta hori hemendik aurra urtez urtea berre pausokoa jutegan eta ikusikoa. Eskerrik asko.